Gurasoekin kezkautana. Zuza, baserrian geratuko zara, ala? Benetan politxa da azpeitxera etortzea, hemen inguruan ibili ginarako pelikula hau grabatzen, ez? Errezinko Eitz eta Basarrixan grabatu ginoan pelikula, oso ondo hartuak izan ginen bertan. Basarrixak nahiko ezaugarri bereziak izan behar zituen, ez? Ez ginoan nahi reformatutako basarririk, egon gezan basur ziguratuta, baratza, eta, lehenengo biztatzo batien ikusi bezan, nahiko basarri hola dotoria, baina, zarra, ez, betiko basarri bat. Eta, suerte handixak ginoan, itzen ginealeko hauzun hortara, eta teko ginoan, Eitz eta Basarria, ez. Bertan, izan zen oso polita bertako familia ezautzia, eta azpeitxime, pare basarritzeak grabatu ginu zen, hauzune berri baten, hauzune nahiko hotz, hortan, ez. Eta gero beste erdiko kale txoroak, eta hemen ere hemen onduan. Ni basarriko semia naiz, hori arrazoi nabarmen dena izan liteke, ez. Beti erbio gogoa basarrizan inguruan pelikula bat diteko, nik uste dalako espazio bat gertatzen dien familia bat artean, familiak ematen dizu beti aukera asko konfliktuak egoteko, eta beti zine egiteko aitzaki edarrak izatea, ez. Aparte guztien dut, Basarrixa, krisiak jota daula, eta izateko modu bat, eta munduan egoteko modu bat bukatzen nahi da, ez. Eta nik modu bat bera bestearen joan kamara horrepini, pixkate omenaldi txiki bat egiteko basarriko jendea ikusten, batez bez. Pelikula bizan da pixkat, barrutik atera zaidan zerbait, oso modu intuitiboan eta oso pentsatuan, bezik eta benga ez. Atera ditut horre gauza desente, rodatzen egin gara oso libre eta natural, eta gero montajia, geuko material guztia, ziginan pixkat ordenatzen, eta oso gustora gaudea arrakalde horretatik, arrera oso eduki dagoenako, eta ikusten dute jeria be gustora ikusten dagoela pelikula, eta bitxe datorren aztian ja armara fungo gara pelikulakin, hasiko gara ja Europa eta mundu osoko festivaletan erakusten pelikula, eta hori alde horretatik gure buru guztiak beteta, ez? Ziak da, amama hor dago beti, isil-isilik dago, baina dana ikusteu, amama kontatzeu familia, zer pasatzezako amamai pelikulan? Nik ez dakit, hori bere ikustien eskulatzen dut, ez? Azkenean, itxeingo balu, nik uste dut ezala hain erakargarri izango emakume hori, ez? Nik uste dut zinean personatik misteriotsuak eta horako zine egona sortzen daren personaik horrek oso politia diala, eta nik hasieratik amama hori hola irudikatu neban, ez? Isilik eta beti zukaldian eseika eta dana behiraz. Eta igual da, nire Basarrixan txikitan, nire 20 urte artean bizi izan da, beti gogoratzen dut amama Juliana, beti zeban horra, xerita, bere moñuakin, eta are dena kontatzen zeban, dena kontrolbida zekan. Geratzen dira hor bakarri, irudikatuz bezala Basarria oin ezagutu dugun bezala bukatuko dela. Gero, bueltatuko dian zela, hori kontatu zutena, irudi horretan ikusten, horre bukaera bat. Nik uste dara bukaera oso fuertea eta
pelikula hau azpeitiko erdialdean kokatuko bagenu eta pasteleria tradizional baten da familia pastelero hori nola ikusten da, berezeko guztiak ikasi dutela batek informatika, besteak medizina, besteak ingeniaritza eta, igual bat zegoen pastelero bihurtzeko bidean, baina beste bide bat hartzen dut eta horre konfliktoa da beti ez eta familiarteko historiek beti ematen dute konflikto bide erresaria ez eta aldi berean ikusten dute pelikula hori edozein herrialdetan kontatu daitekela ez segun azkenean familiarteko historiak